Eta dagoeneko ja dena esan da dago, baina zer gehiago esan daiteke gure zirkoaz? Ez dakit, nik uste urtero zerbait berria proposatzen dula, eta orduan oraindik asko daukala esateko gure zirkoak, ez? Ez dakit, oraindik ere baukala gaitasuna gu harritzeko, ikuslegoa harritzeko, eta asko daukala emateko oraindik iritze zait, bai. Eta sustatu beharko lirateke olako eskaintzak ere, ze behar bada, ez dut esan orokorra dela, baina sustatzen da asko gizartean kirola egitearena, ez? Eta zuena bada jarduera fisiko bat ere, ez? Bai, jarduera fisikoa da, baina ni beti esan dut. Artistikoa? Bai, hori da, artistikoa da, sormena bultzatzen du, espresioa, adierazpena, eta gero nik uste denak mundu guztiak egin dezakela zirkoa. Igual, ez dizkizu ingo 50 mortal segidan pertsona bate, baina nik ikusten dutenez eta klaseak ematen hori ikusten dut, ez? Denetariko aurrak etortza zaizkigu guri, batzuk psikomotrizia aldetik jaioagoa diana, beste batzuk baldarxagoak, eta denak egiten dute zerbait. Eta gustu atatzen dira, eta gero baita ere talde lana dago, elkarlana, etakit. Beti ere, zure sormen lanetan arteak zerbait esan behar du. Ez, mezun bat egon behar du. Hori garbi xamar daukazu? Bai, nire kasun bai. Mezu bat saiatzen ez izatea moralina, hori bai. Hori etzin bate gustatzen, beti horiek egiten saiatzen naiz. Nik ez azkat erantzunak, nik zerbait balen bazkat, dudak, denba guztin, eta zalantzak, ez dakit posizionatzen de, askotan. Eta orduan, nire lanakin, nire antzez lanakin, idatzikin de, hoxe nik uste transmitetzen dela. Lehen esate genuna ez, bakoitzak indezala bere irakurketa. Nik jarriko izuet modu netzako polit batean, eta gero bakoitzak indezala bere irakurketa. Hombre, noski, bazkat balore batzuk, eta nabaritzen dira eta transmitituko ditu, baina saiatzen naiz ez izaten moralizantea.